Kaixo, ongi etorria, ekuazio ez linealak zeintzu diren jakin behar dugu behien soluzioak bilatzen hasi aurretik. Horrelakoak dira, begira. Adibidez, hemen dugu, isa berbi, i berbi. Eta hemen, isa eta i ordenatuta daude, isa, i eta, baina bigarren mailakoak dira. Adibidez hemen, hau gehiago ezin dugu egin da, isa bidar i. Hemen, berbi, orduan, hauekin zer gertatzen da? Ez da lehen bezala, edo ez dula soluziorik, edo soluzio bat, edo infinito soluzio. Egon daitezke beste aukera batzuk. Pentsa ezagun, hau bale bada grafikoa, bat datorla hemendik. Eta bestea, adibidez, hemendik. Zenbat soluzioa moriateke? Bi. Egon daitezke, bi. Baina gerta daitezke gehiago egotea ere, bai. Orduan, hauekin erne nola aurkitzen diren soluzioak. Biru metodo ditugu, eta adibidez olakotan, ez genuke ere abili laburtze metodoa. Hau direlako biak bigarren mailakoak, eta hau ez direlako bigarren mailakoak. Orduan, hemen ego genuke ordezkatzen metodarekin. Isolatu ezakegu edo bakandu isa eta ordezkatu bestean. Hemen ere berdin gertatzen da, ez da ikusten ez du, hau eta hau berdina direla. Orduan, isa bidean i ordez jarrezakegu hemen iru, eta hau simplifikatu, eta ordezkatzen metodoa berriro erabili. Eta hauetan, ordezkatzen metodoa ezin dugu erabili. Zergatik, begira, berbi. Hasten bagea bat isolatzen, bakantzen, zer gertatzen zaigu. Erroketatako zaigula. Eta horren asko zailagoa bihurtuko zaigu. Zer egiten da hortarako denak direnean berbi, lauak? Laburtze metodoa. Ikusiko duzu, adibide honekin zer ez kalkulatzen den. Begira. Badute koefiziente berdina batek, hemen iru bat, minus bat eta plus bat. Batuketa ingo dugu. Zergatik berdinak dituztelako, zeinen desberdinakoak. Bestela, hau ez bazen berdina, egin dezakegu hau bider iru dena, izateko iru eta iru. Baina hemen, bada minus eta bestela plus. Egiten dugu batuketa. Koefiziente berdina dutelako. Egiten badu berdina, begira zer gertatzen den. Iru gehi bat, lau. Ken bat i berbi, gehi bat i berbi, ez. Eta iru gehi amairu, amasei. Zer da, gediz ezaigu, isa berbi berdin, amasei, eta horrein, leheneko lau pasatzen dugu zatitzen, hori bakigu dela lau, eta horrein, berreketa dagona, behar errotzen. Isa berdin, erro. Bueno, ez da soluzio daude bi ez da? Izango izateke, isa bat izango izateke bi, eta isa bi izango izateke minus bi. Orain, iaren bila joan behar dugu. Edo hartzen dugu ekuazio hau, edo beste hau. Ez da, hasirakoak. Nik uste dut egokiago dela hau hartzea, i bilari geralako eta plus delako. Isaren ordez, bi jartzen badugu, izango izateke bi berbi, gehi i berbi, berdin amairu. Az gaitezen? Hau da lau. Orduan izango izateke i berbi, berdin amairu, ken lau. Zenbatu zaidera, kentzen. Zenbat izango izateke i amairu, ken lau, bederatzi. Eta berbi hau pasatzen da bestadera errotzen. Bi soluzio ditu, ezta? Izango litzateke i bat plus iru eta i bi minus iru. Guarda, hemendik hasi bat dugu. Hor beste bi soluzio dago dira, ezta? Ordezkatu behar dugu. Hemen, isaren ordez, minus bi. Horra jartzen dugu. Minus bi, berbi, gehi, i berbi, berdin amairu. Hau zen bada, plus lau. Orduan, lego berdina da. Amairu. Eta plus lau, kentzen pasatzen da, ken lau. I berdin, berdin. Orduan, bi soluzioak izango dira. I iru. Iru eta i lau minus iru. Orain, lau soluzioak jarri beharko ditugu. Isa bat denean bi, i bat
da 3. Eta beste aukera bat da, isa bi denean bi, ibi da -3. Ja, bi soluzio desberdin dugu. Eta beste bada, isa 3 denean -2, -3 da 3, eta isa 4 denean -2, -4 da -3. Lau soluzio mota daude. Ikusten duzu, birekin bi soluzio daude, eta -2ekin beste bi soluzio. Baldin badira horrelako sistemak, ez dagoenean ez arrazionalizaziorik eta ez irrazionalak, orduan nahiko erresa da. Ez dugulako konprobatu behar benetan soluzioak diren edo ez. Baina hauetan adibidez, bai konprobatu behar da, ea aurkitu ditugun soluzioak benetan sistemaren soluzioak diren edo ez. Eta ulertu duzulakoan, praktikatzen hasiko gara. Beste bat arte. Agur?